Nik uste dut memoria eta pedagogia erlazio handia izan behar luketela, beti ez da izan horrela, momentu askotan bide ezberdinetatik joan da, eta memoria edo memoria historikoaren gaia gauza berri bat denez ere, pedagogiak ere, pedagogia sozialak edo, sartzen ari da bere barne, pizka bat, memoria ejemplar deitzen dena hori ez da, zelan landu, zelan jakin gertatu dena, kasu askotan gauza itxusi edo gogorrena, eta zelan islatu hori ikasleekin edo zelan egin horren irakurketa ez positibo, baizik eta pedagogiko bat, ez da? Hor datza pizka bat pedagogia eta memoriak daukan erlazioa edo. Nik uste dut, hurrengo belaunaldiei zuzendu nahi baldin badiegu gure mezua, pedagogia hor egon behar du, ez da? Nik uste dut, izan beharko lukeela lantaldean egiten den gauza bat, hau da, historialariak, memoria historikoaren gaietan adituak, antropologoak, psikologoak, baita pedagogoak elkarrekin egiten duten gauza, ez da? Ikusteko pizka bat historikoki adibidez zer gertatu den, eta ez bakarrik izatea datu hutsak, baizik eta ere emozionalki zer suposatu dien familia askori ere, eta hori zelan islatu alden hori guztia eskolan, ez da? Eskolan edo edukazio hezkuntzez formalean be bai, ez da? Baina bai modu horretara izan behar du lantaldean, eta ongi irakurriz pizka bat gertatu dena. Orain arte nik esango nuke hasiera prozesu baten dago, nik uste dut oraindik bai irakasleak ez dutela gehiegi jorratu gaia, eta kurrikulunean ere memoria historikoaren gaia oso gitxi ematen da eta amaierako kurtsoetan. Baina erlazio estua du eta nik uste dut bide luzea duela elkarrekin egiten bada. Bueno, nik uste dut informazioaz baliatuta, informazio fidegarria eta informazio ezberdinak, ez bakarrik hau da nahi dudana jakitea, baizik eta hauek dira gertatutako gauzak, hauek dira eman ziren berriak edo hori, egin zuk ere irakurketa bat, baina baita ere modu positibo batean, eta itxaropentsu batean ere, ez da? Eta ere zabalduz bidea ere neskamutikoi beraiek parte hartzeko ere. Dena ematen badiogu, beraiek esango dute, hau da, kanpotik etortzen den gauza bat, nik ez daukat zer esanik honetan, ez da? Nik uste dut, utzi behar diogula beraiei parte hartzen horretan, eta utzi behar dugu eta egin behar dugu link edo konexio hori iragana eta oraina, ez da, lotu dezagun zer gertatzen den gaur egun, ez da, iraganarekin, eta jar dezagun konexioan lotura du, ez da, nik uste dut modu horretara. Eta, bueno, museotik ekimen eta ekintza pilo egiten dira, bai eskoletan, bai eskolatik kanpo, bai artea erabilita, bai musika erabilita, badaude modu asko ere hurbiltzeko gai hauek gaztetxoagoi edo hurrengo belaunaldiei, ze hori da gehien kostatzen dena.